Gora, bera? Gora, gora. Geldi. Handitu. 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 Bera, bera. Handitu. Geldi. Handitu. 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 Irakurri duzu hau? Lurtarren 0,1% lurretik kanpo bizi da dagoeneko. Bai, zera, nun zaude? Goian leheneko albistea. Gora, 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 geldi. Milioi bat dira dagoeneko Artizarrerako exodoan parte hartu dutenak. Fenomenoa geldiezina, geldiezina dela diote gobernuek. Duela apenas bi urte 20 baino ez ziren lurretik kanpo bizi ziren lurtarrak. Hau uraren gerrarengatik izango da. Lehortaren gerra esan nahiko duzu. Bueno, hori berdina da baino aldrebes. Gauza aldrebesa, hori seguru. Bani hemen geratuko naiz. Lurtarra izango naiz hil arte. Bai, bai, badakit, lurraren defentsa komitean. Defentsa komiteak? Presente! Aizu, irakurri duzu ze kontzertu dagoen asteburu honetan? Ez dut ikusi. Begira, bera, geldi. Belakoren azken kontzertua. 40 urteko ibilbideari amaiera emango dio Mungiako talde mitikoak. Wow! Hoiek ikustera joango zara? Zarruno hoiek? Ni? Ez. Baina nire amek joan nahiko dute. Beraz? BOOM! Nire etxea libre egongo da asteburu honetan. Hidrogeno, soja eta planktona nire kontu. Eta nik orgasmo troia jarriko dut. Orgasmo troia... Kontuz horrekin. Kontuz ez dago nire iztegian. Balego, Artizarrean egongo nintzateke. Eta zu ere bai. Guazen, badator autobusa.